Ikusi genuen gaudela hezkuntza sistema batin inposatzen digutela Espainiar Estatutik eta zapaltzaia dena bai tokian toki eta baita nazionalki, orduan erabaki genuen Euskal Herriko txoko difendetan antolatzen hastia gure hezkuntza eredu propioaren alde, euskalduna eta feminista eta publikoa izango dena, eta poliki-poliki egin ditugu ekimen desberdinak ikastetxe bakoitzean hildo desberdinei aldarrikapenak egiten, bai ingurumena, bai Euskal Herria, bai pedagogia eredua, eta ekimen horiek bilduko dituen ekimen orokorra bezala da azaroko 28ko greba hau. Nafartar ikasle garenin uste dugu bagarela hezkuntza sisteman eragile nagusi bat, eta nahi dugu aldarrikatuko badugula erabakia eta badugula hitza, beraz, aldarrikatzen dugu guri kasu egitea eta guk gure hezkuntza eredu propioa eskatzen dugunez, pues, hori egitea. Gure hezkuntzaren propioaren alde borrokan jarraituz. Olatu sozialak goratu eta azaleratzen ari diren honetan, ikasleak berriz ere kalera ategarreko gara. Finean, mugimendu sozialen aktibazio garai honetan ikasleok ere badugulako zer egin eta zer egin gure hezkuntzaren herritarraren defentsan. Ez izan zalantza, bide zuzenetik ari gara. Ikasle borrokan merezi duelako eta sistema eraldatzeko dugun grina ez delako gaurko grebarekin amaitzen. Beraz, orain ikastetxe dela itzuli eta lanean jarraitzea dagokigu. Beraz, izan gaitezen indarra eta eman diezaiogun gure hezkuntzari. Gora ikasleon borroka! Ciao, ciao, ciao.